Altuna Sotamanoz, barruan, Larri. Ezkurdia boleaz. Zabaletaren zate ederra da. Ezker Orman sartu du, atzeraka etorri behar. Arbizuarrak jaso eta txokoa zaintzera biatu da. Bolea luzea, Altunak berak jodu. Elordi txokoan pausatu, Jokinek iritsi eta jokaldia. Ezkurdia Sotamanoz ongi. Azazken tantoa. Zabaletak eraman bai eta barruan. Moztu Jokinek, txost. Eraman! Azte pilota zabatu duen. Atzera Ezkurdiak ez du Ezker Orman sartu. Bolea zongi Elordi. Gaiztodoa, eraman hori ere, Elordi. Altunaren aukera, eraman Zabaletak. Ezkurdiak ezin atzeratu, zer dau? Azken tantoa, Xavier. Zer dau? Zebi pilota libratu dituen Elordik, Bai, horixe. Txapelketako partidarik piloteatuena. Txokoan utzia, hor da Zabaleta iritsi. Ezkurdiari gaiztotu egin zaio. Atzera Elordik. Eutsi Josebak. Zabaleta. Gaiztodoa, oso gaizto. Eta hortxe bukatu da partida. Garaipena Elordirentzat eta Zabaletarentzat. Zabaleta lerreginda eta sinetsi ezinik. 860 pilotaka da.